sartu nintzen nere sukaldean, ta hortxe hasi nintzen saltxan zu artean. Zopa zartagian ta tortilla labean, azkenean janunik amonan etxean. Da bai Europan ditugu arazoak mila, gaur egun nagusitu zaizkigu hamburguesa eta nozilla. Batzuk konforme, gu bezain beste, nahi dugu amonan tortilla. Burgerkin ahaztu ta hasi behar dut, jaten pikatxa eta horquilla. Zezen gorri badago, Lazkaoko plazan, denei giltzo festa korri egin nahian. Ezin du korri egin, hankan mina dauka, ta gizon jakintxuek atzetik